teknika honditan zen aiteten izan, baina ikusiko nuke gustu handiz Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hey, nik ez dakit teknika honditan zen aiteten izan, baina ikusiko nuke gustu handiz Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hey, nik ez dakit teknika honditan zen aiteten izan, baina ikusiko nuke gustu handiz Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Kalitate daku eredu honekin bumba perantzun autosuperazioa modua sanazioaren. Bueno, ikusten duzuenez, jendetza bildu da Bastidan Euskal Eskola Publikoaren jaiaren 29. edizioa ospatzeko, giro aparta, eguraldi ezin hobea eta hazitik gora lelopean, Arabako Errioxako ikastetxe publikoei bultzada eman nahi izan diote aurten 6 gune antolatu dituzte, horietako bat ibiltaria eta hainbat ikuskizun eta ekitaldi egongo dira egunean zehar. Baina ikusiko nuke gustu handiz Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Nik ez dakit teknika honditan zela aiteten izan. Nik ez dakit teknika honditan zela aiteten izan. Egunon Arkaitz, Eigeko lehendakaria, zer moduz? Egunon, ondo. Bueno, gaur eskola publikoen jaialdian gaude, zer moduz izan da antolakuntza, nola egin duzue guzti hau, nola antolatu duzue? Antolakuntza nahiko azkenengo egunak nahiko estresanteak izan dira. Gauza asko lotu behar ditugu azkenean eta baina ondo aterako da uste dugu. 2 urte eta gero 2 urte zail izan dira, nola hartu duzue erronka hau? Bai, esan duzunez, 2 urte oso zailak izan dira, jende asko hoi egin da, eta erronka hau indar askoz hartu dugu. Nahi genuen jada jaia hemen egin, eta hori. Beraz, gogotsu zaudetela esan dezakegu. Bai, oso gogotsu gauz, eguna gainera ona aterako zaigu, eta Osea, que hemen Errioxan ere behar zenuten, ezta? Horrelako festa bat. Bai, behar genuen bizibilitatea emateko hemen egiten ari diren lan guztiari. Eta hemen eskolan baita ere grabatu duzue bideoklipa, handitan bideoklipa, nola izan da prozesu guzti hori? Prozesua ez da erreza izan, azkenean umeak irtetzen dira bideoan, baimenak eskatu behar izan ditugu, baina hemengo umeekin eta institutuaren umeekin bebai egin dugu bideoa, eta
nahiko ondo irten dela, uste dugu. Gero hazitik gora leloa daukagu, lelo nahiko jolastia da, zer esan dezakegu horri buruz? Hori, zuk esan duzuna, lelo oso jolastia da, hemen gainera ardoarekin zerikusia duena, eta uste izan dugu oso aproposa dela zonalde honetarako. Bueno, orduan animo asko bidaltzen dizkizuegu Hamaika Telebistatik, oso ondo pasa, eta zer ikusi dezakegu hemen gune desberdinetan, izan ere 4 gune desberdin egongo dira gaur Bastidan. Bai, badekogu gauzak adin guztietarako. Gurekin izango ditu Pirritx eta Porrotx, enekantak, hemen bertan antzerki batzuk izango ditugu, gero janaria egongo da, paella, hamburguesak, eta espero dugu egun zoragarria pasatzea. Bueno, oraintxe bertan orduan jungo gara ja festarekin astera, eta mila esker gurekin egoteagatik Arkaitz. Eskerrik asko zuri. Eskola publikoak gobernantza eredu berri bat behar du, deszentralizatua eta parte hartzailea. Gizarte kohesioa bilatzen duten eta elkarrekin aritzen diren eskola publikoen sarea osatuko duena. Eta berau lortzeko, eskola publikoa lehenetsiko duten politikak eskatzen dizkizuegu gaur gurekin hemen bildu zareten agintari eta politikariei. Publikoa da bidea. Bai Arabako Errioxarentzat, bai Bastidarentzat ohore da Euskal Eskola Publikaren jaia ospatzea. Gure eskola publikoa ere harro egoteko modukoa da. Hezkuntza ekitatiboa, kalitatezko hezkuntza, doako hezkuntzaren alde apustu egiten duen eskola publikoa. Hor dagoelako gure etorkizuna. Ondorioa izango litzateke elkarrizketa, guztion arteko elkarrizketa. Hezkuntzarekin etorkizuna jokoan degulako. Eta denon arteko esfortzuak, denon arteko mezuak, denon artean dauzkagun iritziak elkarrekin landu ezkero, horrek bultzatuko du gure etorkizuna. Bere txikitasunean mundiala, eta unibertsala dela argi utziz. Eta hori da gaurkoan aldarrikatzera gatozena. Euskararen estalpean, Euskal Eskola Publikoa konfiantzazko gune bilakatu dadila, elkarrekin arituaz, etorkizunak planteatzen dizkigun erronkei bateginik erantzun da. Hezkuntzan handia, islatu ditzagun, gure balioak, gozatu dezagun, batera guztiak, oin Bastidan, hurrengo mundian. Mundua kolore bakarriz ikusi nahi duen begien aurrean, gu 1000 koloreko hortzadarra gara. Goizero, eskolako ateak zabaltzen ditugunean, mundua margotziari ekiten diogu. Bueno, egunon, Laura Pérez Borinaga, Bastidako alkatea, zer moduz? Nola aurre ikusten duzu eguna? Bueno, hombre, egun unkagarria da, ezta? Orain dela 3 urte errenterian jaia antolatzeko lekukoa jaso genuela, eta, bueno, azkenean
egun honetaz ospatzeko eta gozatzeko, bueno, aldugu, no? Eta pres gaude. Orduan baina, bueno, ondo. 3 urte espero bar izan dituzue, pandemia tartean, nola izan da antolakuntza, kostatu izan da, edo nola ibilizarete? Bueno, hemen, hombre, a ber, familientzat, irakasleentzat, ikasleentzat, bueno, pues bereziki gokorrak izan diren bi urteetan. Orduan, bueno, pues hau lehenengo festa da pandemiaren ondoren, pandemiaren ondoren lehenengo festa da, edo lehenengo jaia, eta, bueno, pues, oso posik, no, gaude, eta, bueno, pues, nik oso posik nago. Eta herriarentzat, Bastidarentzat, zer suposatzen du horrelako festa bat, ekitaldi bat antolatzea? A ber, hore, da, bueno, ez Bastidarentzat bakarrik, edo, bueno, pues, obaita Arabako Errioxarentzat ere bai, ez? Hore, badar, Euskal Eskola Publikoaren jaia antolatzea. Orduan, bueno, pues, eta, bueno, pues, herriarentzat ere, hore, eta oportunitatea ere bai izatea. Azitik gora da leloa, azitik gora Arabako Errioxako ikastetxe publikoak bultzatzea, eskualde oso mugan Errioxarekin, orduan nolakoa da, nola ikusten duzu egoera pixkate ikastetxeetan? Hombre, a ver, es un impulso, ez da? Euskararen, bueno, pues euskararen alde gaude, eta, bueno, pues udaletxetik edo udaletik, ez? Udaletik euskararen alde gaude, orduan, bueno, pues gauza oso ona izatea pentsatzen dugu hau, bueno, festa hau gure herriarentzat. Imaginatzen dut erronka, desafio bat izango dela, ez? Hau prestatzea? Bai, prestatzea eta dena antolatzea, bai, desafio bat da, osea, eske jende pillo bat daude, hemen Bastidan, asteburu honetan, orduan, bueno, pues, desafio handia da. Bueno, disfrutatzeko eguna baita, eguraldi hona atera da, orduan imaginatzen du ja gogotsu eta... Oraintxe bertan urduri pizka bat, bai, pues, nago, baina gero ja, bueno, pues, ekitaldi hau bukatzen eta gero, bueno, ja, bueno, gozatzeko eta ondo pasatzeko da eguna, ez? Orain ekitaldia, hasierako ekitaldia, eta gero ja egunaz disfrutatzeko, guneetatik ibiltzeko, jendearekin egoteko, ezta? Bai, hori da. Ondo, aprobetxatu, ondo pasa, eta animo eta sorte ondenarekin. Eskerrik asko. Hartu deguta, gaizki pasata, hemendik urteta zaberdin egongo, fandangoa eta bombo, Euskal Herri konbo, auzotik hasita berdintasun ongo eskaintzan, kalitate daku eredu honekin, bumbap erantzun, autosuperazioa, modua sanazioa, helburua, eta bisortzea nazioan, gure interakzioa aro globalean, kultura landatzen bilatzen gean, dia espazioa barruko alean, ideia sustatzen munduko sarean, zabaltzea. 6 gune antolatu dituzte gaur Bastidan Euskal Eskola Publikoaren aldeko jaian, horietako bat ibiltaria da, eta gu 3. gunean gaude ikusten duzuenez gurasoentzat eta umeentzat giroa dago, eguraldia lagun eta ondo pasatzeko eta disfrutatzeko gogoak nagusi. Berdintasun ongo eskaintzan, kalitate daku eredu honekin, bumbap erantzun, autosuperazioa, modua sanazioa. Arabako Errioxan gaude, Bastian, hemengoak zarete? Gasteizen bizigea, ez gara bertakoa, baina Gasteizen bizigea. Armintxatik gatoz, hemen bibikote,
umeakaz, eta gero beste laun bat plentxiakoa, bogorlisekoa parkatu, horti dauela ondino loitzen. Gu gara Legardako igekoak, orduan lekuko hartuko dugu, datorren urtean mungian ospatuko dugulako jaia. Zaldibarretik. Hortzen gara Bilbotik, Luis Briñasetik. Bilabonatik, eta zer egingo duzu, zertara etorri zarete? Ondo pasatzera. Batez ere umetxoentzako jaia da, eta lehenik eta behin hemen pirritx eta porrotx ikusiko ditugu, gero zeo zer bazkalduko dugu, gero kantak ere ikusteko intentzioa badaukagu. Baina, ritmoa beraien markatuko dute. Egon gara jolasten Diana batekin hor, eta Joku asko gehiago. Normalean jaia guztietara joaten gara, baina aurten, berezia da, 2 urte egon gara itxaroten jaia ospatzeko. Ekitaldi desberdinak ikusi, parte hartu, bueltatxo bat eman, labeste ezagutu, eta ondo pasa. Euskal Eskola Publikoa aldarrikatzea. Hemen indogulo, autokarabanen garitoan, eta gaur hori, pritz porrotx eta lango. Atzo etorri ginean, hemen indeulo, gero herritik buelta bat inde, guain puzgarritan pixkat, gero zerbait jango deu. Esan dugu, eguraldi honekin bastidara jetxi behar da, eta abando, pixka disfrutatu hain pirritx porrotx eta marimototx, gero pixkat ibiliko behar herritik, eta eguna pasatzea. Arratsaldean ikusiko dugu enekantak, eta gero improvisatu. Kontzertu batera joango gara. Gainara eguraldi ona dago, orduan, hori, ondo pasatzera. Ederra, ezin gake jatu. Egun bikain atera da, eta seguro bikain pasatuko dugula Euskararen alde. Eskola publikoa defendatzera. Aro globalean, virtual ondatzen bilatzen gean, espazioa barruko alean, musika sustatzen munduko sarean. Nik ez dakitu hendik handitan, zen aideten izan, baino nola nitzen txikitan, ezin aztu zerritan sortu nitzen klase baten, mundu oso batez aldakabitzen, ez pasartzen jarri baldintzak, hitzak baino gehiago esateu ekintzak, denona da jakintzak, guztie da guztintzat, gaurko umek bihar aukera denak izan ditzan. Batzu jutei eskola goitik bera, jantzita pelotari, edo futbol kamiseta bizkarren naikari, ez bat eta ez beste ez da horren beharrik, ezkuntzak ezin dutzi ume bakar batatzen bakarrik, giharko erizain baserritar kazetari, rapero fisikalari, eneko aspe marikuri, Yuri Gagarin, beharko laize, beharko Juancho, beharko Fani. Aldarrikapenerako hitzordua ere izan dugu gaurko egunean Bastidan. Arabako Errioxako ikastetxe publikoak egiten ari diren lana nabarmendu nahi du EIGE gurasoen elkarteak ospakizun honetan, eta horregatik aukeratu dute Bastida 29. edizioa ospatzeko. Horrela nabarmendu du Lourdes Imaz EIGeko koordinatzaileak. Pixka bat balorean ipini nahi genuen, Arabako Errioxako ikastetxe publikoek egiten duten lana, Han, Euskal Herriko izkina batean daude, baina oso importanteak dira bertako ikaslei kalitatezko euskarazko irakaskuntza eskaintzeko, eta hori balorean ipini nahi genuen. 29. edizionetan eskola publikoak helarazten dituen baloreak sozializatzea lortu dela aitortu du Imazek. Bai, asko aldatu da, lehenengo jaia 94an egin genuen uste dut Lasarten, eta nik uste dute gaur egunean lortu dela eskola publikoak daukan balore hori, pixka sozializatzea eta jendeak bere sentitzea eskola publikoa. Nik uste dute demostratu dela eskola publikoa oso tresna importantea dela ikasle guzti euskarazko kalitatezko hezkuntza eskaintzeko, eta esango nuke gaur egunean badukala errekonozimentu bat eskola publikoak gure gizartean. Eskola publikoa hezkuntza sistemaren ardatza izateko aldarrikapena eskatzen dute, eta horrez gain ere hezkuntza legearen ardatz izatea. Guk uste dugu badala garaia, benetan eskola publikoan oinarritutako hezkuntza sistema bat eraikitzeko, beti aldarrikatu izan dugu, eskola publikoak hasi egin behar duela, zabaldu egin behar dela eskaintza, eta eskola publikoa izan behar dela benetan hezkuntza sistemaren ardatza. Eta oraingoan ere hori aldarrikatzen dugu, beti aldarrikatu izan dugun bezala. Eta orain ere, legera begira, Euskal Hezkuntza Legeari begira, uste dugu eskola publikoa izan behar dela hezkuntza lege horren ardatza. Azitik gora lelopean Euskal Eskola Publikoak 2 urteko geldialdiaren ostean bere jaia berreskuratu du adin guztiei zuzendutako jarduerekin 6 gune desberdinetan banatuta. Urteko edizioan, beti bezala adin guztietarako jarduerak prestatu ditugu, familia giroan ondo pasatzeko, alde batetikan
ikasturte osoan zehar hainbat lan egin da gero, bada garaia ez, ondo pasatzeko eta elkarrekin eskola publikoa aldarrikatzeko jai giroan. Batez ere, herriko plazan hasi, hori izango da pixkat jaiaren gunea, eta hortikan jetxiko gara, eta piztetan eta ikastola aurreko espazioan, batez ere, txikitxonentzako jarduerak izango ditugu, ez? Perez eta porrotx, pusgarriak, kontzertuak, tailerrak, eta herriko plazan gero, bertzoak, baita ere korrontziren berbana izango dugu baita ere, eta gero, beti bezala, herrietan egiten dugunean jaia, aprobetxatzen dugu, kaleko hainbat jarduera egiteko, ez? Trikitilaria, kalean zerkia, sanpantzarrak, denetarik izango dugu. Abestia Maisha MC hip-hop artistak sortu du Kaliforniako San Francisco hirian, Glaukoma taldeko Juantxo Arakama, Laiz MC eta Nizunitasuneri taldeko Fani abeslarien kolaborazioekin. Abestiarekin ere, bai pixkat esan nahi genuen, eskola publikoak bermatu behar diela ikasle guztiei, bizitzan nahi dutena izateko eskubide hori. Euskara bidelagun aldarrikapenerako ez ezik, jai giroan ondo pasatzeko aukera izan da gaur Bastida. Aro globalean, virtual ondatzen bilatzen gean, espazioa barruko alean, musika sustatzen munduko sarean. Nik ez dakituen dika hunditan, zen aideten izan, baino lan itzen txikitan, ezin aztu zerritan sortu nitzen klase baten, mundu oso batez aldakabitzen, ez pasartzen jarri baldintzak, hitzak baino gehiago esateu ekintzak, denona da jakintzak, guztie da guztintzat, gaurko umek bihar aukera denak izan ditzan, batzu jutei eskola goiti bera, jantzita pelota, ariz edo futbol kamiseta bizkarren laikari, ez bat eta ez beste ez da horren beharrik, ezkuntzak ezin dutzi ume bakar batatzen bakarrik, biharko erizain baserritar kazetari, rapero fisikalari, eneko aspe marikuri, Yuri Gagarin, biharko Laize, biharko Juantxo, biharko Fani. Nik ez dakituen dika hunditan, zen aideten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hey, nik ez dakituen dika hunditan, zen aideten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Kaixo, egunon, zer modu zaude? Kaixo, oso pozik nago, Bastidan gaudelako, Euskal Eskola Publikoaren egunean, egun eguzkitzu, honeta pozik, egan, saltoka! Giro oso ona dago hemen, zer da ikusiko duguna zuen ikuskizunean? Kui ikusiko dugu, munduak txorien kantuak behar ditu, baita herrien hizkuntzak ere, eta geurea euskara da, eta euskaratik ematen diogu kolorea munduari, eta gurekin batera! Pikuina izango dugu, balea salbatuko dugu, itxasoan plastikoz beterik dagoela, eta ontzatoriko zaigu, eta Tiber migratzaileari lagunduko dio, bida osoa gurutzatu eta baienora iristen, eta gero, ilargi baserritara ere gurekin izango da, eta txita kolorea jaioko da! Aizu, hemen Euskararen aldeko jaialdian gaude, uste alduzu bidontikoa zela? Pero, egia esan, erein egiten ari da. Errioxar Araban, eskola guztietan, baita Bastidan ere, baina hazi hori zabaldu behar da. Eskolatik haratago, kalean, aizian, hezkuntza formalean eta ez formalean, eremu guztietan behar ditugu. Gabiak eta txokoak euskeraz egin dezagun, beraz, asko dugu egiteko. Egan asko eta horretarako behar dira, bitartekoak, orduan dagokionari entzun dezala.
bitartekoak, pertsonanak eta bestelakoa behar ditugu, euskarak aurrera egin dezan eta gu denon ilusioa eta lana. Hortik ikusten ditut ja da Pirritz eta Marimotots. Zatozte, begiratzen dituri! Kaixo, kaixo! Zer modu zaudete? Oso ondo, zer gustora gaude, oso posi! Gaur jai giroa da nagusi. Hori da, bai, gara barrerri osan gaudela, pozarren! Aizu, gure Amaika ikusen entzuleentzat, agur bat edo bidali nahi duzue? Hori da! Bai hori ze, haupa lagunok, bihotza burua eskuak! Sentitu pentsatuekin! Beti elkarrekin, tipitapa korrikatik, Euskaraldira goaz eta egunero din behar dugu! Hau bizita belarri prez garen einean, Euskaratik! Ez eskolan gaudenean bakarrik, kalean ere bai! Hori da, lagunartean, familiarekin, eskolan, kalean, igerilekuan, mendian... Toki guztietan, lagunok, musuka, baina egurra! Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hey, nik ez dakit hendik handitan zer nahi deten izan, baina ikusiko nuke guztandiz Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Bi urteko atzerapena izan du Euskal Eskola Publikoaren jaiak, baina azkenean hirugarrenean bete-betean asmatu dute eta Arabako Errioxak merezi zuen festa handia izan du. Giro aparta, eguraldi ona eta aldarrikapena izan dira nagusi eta Amaika telebistak parte hartu nahi izan du ere. Eskerrik asko beste aldean egoteagatik.